¡Hasta tú! ¡Hasta tú! Beraz, banan-bana, bihar goizean, 11 tarditan, agerraldi masiboa egingo da prentsa aurrean, Bulebarrean. 11 tarditan, Bulebarrean. Atxaldean, 7 tarditan, berriro hemen egingo dugu kontzentrazioa, 7 tarditan. Ostegunerako, auzo eta herri guztietan, ekimenak egiteko deialdia bultzatzen da. Osea, egiten da. Ostiralean, goizean, sindikatuek deituta, mobilizazioak egingo dira, lantoki, udaletxe eta toki desberdinetan. Ostirala txaldean, gizakateak aterako dira auzoetatikan, Donostiako enkartela gara juteko. Eta gero zehaztuko da ekimen bat egin edo ez. Garun batean, auzo guztietatik autobusak Bilbora juteko atxaldean manifa nazionala dagoelako. Tantaz tanta, bete ezagun Bilbo.